Qué animada tú, la gente va ya no disfruta su día. Bueno, atxalde ondanoi eta eskerrik asko. Gaur hemen Mutioko ganbara ontara bildu zareten guztioi. Eskerrak guztioi, bueno, hasiko gara igual aldunditik, Eider daukagu hemen gure artean, diputadun bate dago noitat artean, Goierriko udaletako alkate eta zinegotzioi ere bai, eta baita eragile desberdinen ordezkari bezala etorri zareten guztioi. Bai? Eta, bueno, tartean daude herritarrak edo zinegotzia baita, bidean lagun izan ditugunak, Julen, bueno, hori guztioi ere, eta eskerrak baita. Egia da, guretzat nahiko bitxia dela, eta esanguratsua, eta ezoikoa ere bai, ezta? Olako ekimen bat gure artean izatea, herri txiki bat, eta, bueno, igual ohituta genden orain arte, ez dakito goiekin, horri handio baten olako ekintzak egitea, eta nik uste gure aldetik bintzat, esanguratsue badala, nik esango nukaina, urra eskata gara, lehenengo pauso bat, eta igual, gauzak aldatzen ari diren seinale, eta Goierri barnetik eta gobernantza eredu berriak, eta igual hortan ere badauka zer esan, ezta? Orduan, gaurkoa izango da, sinadura ekitaldi bat, zerbaiten itxiera, baina nik uste aldi berean zerbaiten hasiera ere baita, ez? Hemendik aurrera nik uste lan handia daukagula baita tartean egiteko. Gizartea etengabe aldatzen ari da, eta etengabeko eraldaketan daukagu, eta nik uste Goierrire horren barruan sartuta gaudela baita, ezta? Horren barruan gaudela, eta hor tartean dauden erronka horiek, eta erronka globalak dira, baina guregan ere badaukate eragina, ezta? Eta, horiek ia alderdi anitz batetik edo erantzuna martzaile, eta pixkat hortik saiatu izan da baita ere prozesu honetan zehar, ezta? Alde batetik litzake alderdi ekonomikoa, ingurumenekoa, soziala, bai? Eta garbi dago erronka horiek irtenbide jakin bat ez dutela, eta, irtenbide hori bilatu behar dela, baita ez dela bakarrik, erakundek dauzkate irtenbideak, edo ez, nik uste hor, eragileek ere, gizarteak, oroar, herritarrek ere, parte izan behar dutela eraldaketa prozesu horretan. 2008an hasitan prozesu hau, eta pixka bat, bizi ditu eraldaketak azkeneko hamarkadetan Goierrik, eta hortik dauden erronkei heltzeko asmotan lankidetzazko gobernantza prozesua martxan jarri zen, ezta? Eta prozesu horretan etorkizuna eraikiz proiektuaren barruan aldundian proposatzena aurkeztu zen, eta diruz lagundua izan zen. Hori etorkizuna eraikiz aipatu gara 2016an aldundian martxan jarritako ekimen badala, eta hor nolabait ere prozesu hori meitartez ezin dena da erronkei erantzun lankidetza eta esperimentazio horretatik. Goierriren kasuan aipatu behar da, 3 erronka lehen etxi zirela, hor batetik zion energia, bestetik landagarapena eta zaintza, eta pixka bat, prozesu hori batzeko edo sortu da nolabait ere bokazio hori, sare hori edo sortzeko, Goierri barnetik sarea aurkeztea gatoz. Eta hor aipatu behar da, gobernantza eredu horren lanketan edo batetik ibigal lanean, eta gero hor energiaren erronka ere landu dela, eta momentu honetan landagarapeneko erronka hori lantzen ari gara. Orduan, pixka kronologia apur bat egiten, aipatu behar da, 2008ko urrian hasi zela prozesua, eta hor, hainbat lansaio eta elkarrizketa egin ziren eskualdeko eragileekinetan, eta horre gintzen azan pixka bat, etorkizunerako edo aurrera begirako norabide hori finkatu, eta gobernantza eredu berri hori eraikitzeko prozesu hori ere heldu zitzaion.
Horren ondoren, 2021 batean etorri zen Legorretako batzarra, eta, bueno, ja hor, 3 erronka, eskualdean, lankidetzazko prozesu bitartez, nola 3 erronkai aipatu dituen 3 erronka horiei heltzea erabaki izan, eta 3 erronka ziren energiarena, landa garapenarena eta zaintzarena. Bai? Gero, 2022ko maiatzean Zaldibin egin zen batzar bat, eta horra aipatu ditugu hainbat elkarrizketa eta hainbat entzute egin zirela. Eta, horrein zela, nola da, herritarrekin kontrastatu, herritarrak esaten zituzten eta pixka bat Legorretan adostu ziren erronka horiek bat zetozela ikusi zen. Bai? Eta gero ja, maiatzetik aurrera, 2021 batian, hor etorri zen, prozesua, gobernantza prozesua bera lantzea, eta energiako sorkuntza prozesua martxan jartzea. Eta momentu honetan ia, bigarren erronka batekin ari gara, landa garapeneko erronka horrekin. Bai? Eta, gero ja, azken batzarra, gaurkoa izango litzake, pixkat ereduri adostu zen, eta, gaurko ekimen publikoa izango litzake, sinadura ekitaldi hori barne. Bai? Eta gero zea, aipatu, pixka bat, igual herri txikin ikuspegitik eta mutioa zelako herri bat entzako, nik uste dolako prozesuak aipatu dudana, ez? Osa, interesantea dira, azkenean parte hartzeko aukera izan dugu, eta, hor igual, gobernantza eredu horren barruan ere, igual lehen ez geneukan lekuren bat edo euki dezakegulako, euki dezakegula irutzen zaigulako, bai? Jozin mutan, aurrea begirare lantzen jarraitu beharko dugu, lanen jarraitu beharko dugu, eta, pixkate gaurko izango da horren lekuko, bai? Eta nire aldetik besterik ez, da hon ja, hitza emango diet hemen etxerita ikusten dituzuen, eta, aurkezte jungo naiz, batetik gure hartan dako Leire Artola, Beasaingo alkatea, Adurre Zenarro, Aurriziko alkatea, Agurtzane Aiur Goienerretik, Ainoa Etxabe Karitasetik, Aitor Imaz Kafetik, eta Iñaki Legarresta Goimenetik. Eta gero, Eider Mendeza, aldun nagusi, aldun. Hitza ematen diot, Adurri. Goierri barnetik gobernantza sistema berria egituratzeko lankidetza hitzarmena, izen potoloa dauke, sinatzen dugun eragileak, honako izango gara, Altzagako udala, Aramako udala, Atango udala, Beasaingo udala, Gabiriako udala, Idiazabalgo udala, Itxasundoko udala, Lazkaoko udala, Lerrotako udala, Mutiloko udala, Olaberriko udala, Ordiziako udala, Ormaiztegiko udala, Segurako udala, Zaldibiakoa, Zegamako udala, Zeraingo udala, Goierri osatzen dugun 18 udalerriak alegia, Goierri Fundazioa, Goieki, Goimen eta Goitur, Ampo, Kaf, Goierri Balei, Orklik, Lortek, Biziola, Caritas, Goiener, Goierriko Nekazal Kooperatiba, Goierriko Hitza, Goierriko Telebista eta Gipuzkoako Foru Aldundia. Zerrenda ez da itxia eta aurrein bartu dizkigun erronken lanketan goazen eran, esan eragile gehiago gehitzea aurrikusita dagola eta irikita dagola nola ez. Behin, nortzuk gehan badakigula, erantzun nahiko genituzke bi galderakako, ez? Zergatik eta zertarako. Zergatik eta zertarako eraiki nahi dugun Goierrin, bertako eragile ezberdinen lankidetza bultzatuko duen gobernantza eredu berri bat. Eta zergatik horri erantzuteko, Iñakik aipatu duen bezala, prozesua 2020an abiatu zen, nola gaite esan dezakegu abiatu zela, inflexio puntu bezala, ordura arte egindako eta egindako moduen ingurun egin gendun, barne hausnarketa eta reflexiotik, ez? Guk bakarrik, esparru publikotik esan dezagun, erantzutea ezinezkoa izango litzatekeela, ez? Eta hor, bai jabetu ginen, Goierrin, oain artekoa gaindituko luken sistema berri bat eratu beharko genukela, betire gure baiarak eta eskualdek izan duen izaera kolaboratzaile horri erantzungo ziona. Eta, intuizio eta konbentzimentu horrekin eman gendun, gaur hona ekarri gaitun bide honen lehen gurratxa. Zertarako, esaten gendun bezala, etorkizuna begira ditugun erronka horiek ustete hain diala konplexuk, transizio energetikoa, eskualdeko landa garapena zentzu zabalean ulertuta, erronka demografikoa, euskera, zaintza eta barrez. Eta uste dugu egoera edo erronka hain konplexuei konplexutasunetik erantzun ere behar diegula. Sinetsita gaude, egoera konplexuei konplexutasunetik erantzun diezaiek egula soilik eta horregatik
uste dugu Goierriko pertsonen kapitala eta erakundeen kapitala konektatuko duen eredu berri bat behar dugula. Goierriko eskualden gauden eragileek, izan publiko, komunitario edo pribatuk, elkarrekin konektatuko gaituna eta gure arteko lankidetza sustatuko du. Ikusi izan, egun ditugun azpiegitura instituzional eta lankidetzazkoak motz gelditzen zirela gaur egungo erronkei erantzuteko, ez? Aipatu da, bi abiaduratako Goierri sortzeko arriskua bazegoen, eta egun eta etorkizunean ditugun erronkak, orain arte behintzat ez ezaguna ziren guretzako, bai dimentsio eta konplexutasunari begira. Zentzu horretan, historikoki, hemen nolabait, esan dezakegu egoera berriei aurre hartzeko gaitasuna izan dugula, eta horiei modu egokian erantzuteko gaitasuna izan dugula, ez? Eta zer gutxiago ondare historiko eta intelektual hori bereganatu eta iruditu zitzegun abergune egokia zela prozesu bat martxan jartzeko. Prozesua martxan jarri genuen, esan da, konplexua izan da, luze izan da eta bi lan hildo izan ditu prozesu horrek, ez? Batetik, aipatu da, ditugun erronke guztien artean, lehen egin behar izan ditugu 3 erronka, eta hildo bat hori izan da, ez? Aipatu da, energia, zaintza eta landa garapena lehen dira, eta beste batetik, koherentziaz eta eraginkortasunez, erantzuteko prestutasuna izango duen gobernantza edo administrazio sistema bat erabaki behar izan dugu, eta hori izan da, bigarren lan hildoa. Gobernantza horren oinarriak ezarriko dira gaur sinatuko dugun hitzarmenean, gaur hemen argitara emango dugun hitzarmenean. Eta mugarri oso garrantzitsu eta oso berezia da, etorkizuna eraikitzeko modua izango baitugu. Prozesuen balioetan sinestuta gaude eta etorkizuna berri begira ditugun ziurgabetasuna kontutan hartuta, etorkizun berri bati begira izateko moduan gaudela, iruditzen zaigu hitzarmen honen hasierarekin. Antolamendu eredu berri honetan, 4 gune egotea aurrikusten da, bere funtzio eta eskumenekin, banan azalduko izkizuet zeintzuk izango diren 4 gune horiek. Lehenengoa izango litzateke ekosistema bezala deitu duguna, eta hau izango litzateke prozesuaren logikan garrantzi handiena izango lukeen gunea, hemen erronkei lotutako eragile edo parte hartzei guztik biltzen gehalako, ez? Gune zabalena hau izango litzateke, eta hemen identifikatuko genituzke eskualdeko erronkak, lehenetsiko genituzke erronka horien artean, zeintzu aurre egingo diegun, eta erronka horiei erantzuteko proiektu proposatu, diseinatu eta garatuko genituzke. Bigarren gunea izango litzateke, erabaki gune zabala, edo batzar orokor bezala ere ulertzeko deitzen duguna. Hau da, hitzarmena sinatzen dugun eragileek osatzen duguna, guztiek, eta hemen, esan dezakegu eragile konpromiso handiko hartzen ditugula, ezta? Ekosistema edo aurreko gune horrekin alderatuta, eta hau izango da, gobernantza sistema berri honen erabakigune nagusia, eta horrek ekarriko ditu, bete behar batzuk baita ere. Hemen hartuko dira erabakiak, prozesuen lanketan zer ikusia duten erabaki horiek guztiak hemen hartuko dira, eta horregatik erabakigune zabala edo batzar orokorra deitu diogu. Hirugarrena izango litzateke erabakigune operatiboa, hau azkenean izango da, izenak esaten duen bezala, erabakigune zabal hortan, pixkat murritzagoa lantalde operatibo bat, bulego tekniko laguntzakin, ingo dituna da, landu, aurreko erabakigune horrek edo erabakitzen ditun gai horien lanketa burutuko du. Bertan, egongo dira, batzar orokorrak edo erabakigune zabalak hautatzen dituen kideak. Kide horiek hautatuko dituzte, eta aipatu, hemen Iñakik aipatu du, ez? Goierri 18 udalerrik osatzen dugu, baina egia da gure artean ezberdintasun asko ditugula, eta horregatik udalen ordezkaritza 5 kidetakoa izango da, betire oreka bat mantendu nahian, 3 herri handiak bai, baina herri ertainetako ordezkari bat eta herri txikietako ordezkari bat ere egongo da, esan deten bezala, espektro guzti hori ordezkatuta egon dadin. Eta laugarren gunea izango litzateke, bulego teknikoa. Eta bulego teknikoa izenak esaten duen bezala, prozesu guztiaren laguntza eta gain begirada teknikoa izango da. Eta, bulego tekniko horren ardura aurreikusten da, lidergoa behintzat goiekik hartzea, eta bere esku egongo da nolabait esateko gobernantza sistema berri honen koordinazio orokorra. Esan dugun bezala, bai lidergo hori goiekiri ematen zaio, izango dalako
bulego tekniko horren gidaritza emango duna, baina, azpimarratu nahiko genuke, lidergo partekatu bat bezala planteatzen dela, eta, eskualdeko gainerako eragileek, baita ere, bertan egoteko aukera izango dutela, eta, elkarran izango dela guztiaren oinarri. Izaera ezberdinetako eragileen adostasuna izan beharko du, hau da batetik, sektore publikoko eragile horien gutxieneko ordezkaritza batek adostasuna eman beharko du, berdin sektore komunitarioko gutxieneko ordezkaritza baten adostasuna eta enpresa sektoreko gutxieneko ordezkaritza batek adostasuna eman beharko du aurrera egiteko. Lan egiteko modu berri bat da, ahalik eta horizontalena izatea espero duguna. Badakigu denok ezberdinak dira, denok ez dugu berdin pentsatzen eta gizartea modu ezberdinean ikusten dugu, baina gaur hemen elkarri aitortza bat egiten diogu eta denok elkarrekin lan egiteko prestutasuna azaltzen dugu, ez? Eta bukatzeko nabarmendu nahiko nuke goierritar identitatea, ez? Goierritar izaera, behar bada beste eskualde batzutan ez dagoena. Eta izaerari esker gara gaur egun gerana, baina izaera hori eutsiz etorkizuneko goierri ere amestu eta marraztuko dugu. Finanziazio konpromiso batzuk ere jasotzen ditu hitzarmenak, ez? Eta, kasu honetan ere, izaera ezberdina daukagun eragile ezberdinen, arteko ekarpen ezberdina ere aurreikusten da, ez? Horrela, bai adostu da, udalek finanziazioaren erdia 50% hartuko dugula gure gain, enpresa sektoreak 25% eta gainerako 25% bai Gipuzkoako Foru Aldundia eta Eusko Jaurlaritzatik jasotzea espero dela, izan, hitzarmen, deialdi, programa, diru laguntza, kanal ezberdinen bitartez. Eta, gure aldetik pixkat hitzarmenak jasotzen zituen barrenak azaltzea hori izango litzateke laburbilduz, eta jarraian, prozesuan hemen dauden parte hartuten eragile ezberdinek hitza hartuko dute pixkat, zuekin partekatzeko prozesu hori nola bizi izan duten, ez. Goiener, energia ardatz hartuta, eraldaketa sozialerako kooperatiba bat izan da, goierrirako eredu berrien hausnarketan parte hartzea prozesu natural moduan ikusi dugu. Garrantzitsua, azpimarratu da, eta berriro aipatukoet, eragile sozioekonomiko anitzak mahai beraren inguruan hitz egiten aritu gara eta elkargunak bilatzen beti ere. Ibilbidean zehar, antolatutako jardunaldietan, gure ikuspuntuak eragile desberdinekin partekatu eta eztabaidatzeko aukera izatea garrantzitsua izan da guretzako. Bai energia gaietan, baina baita hortik haratagokoetan ere. Udal txiki eta handien desberdintasunen berri zuzenan ezagutzeko, gaur atera dena, pauso bat aurrera eman duguna, eta bi mailatako goierriren historiak ere besteak beste. Goierrik behar du eragile sozioekonomikoak elkarlanean jarriko dituen proiektu komun bat. Goierritar guztien beharrei erantzungo diena, oinarrizko beharretatik hasita. Honetan, ezinbestekoa da proiektu komunitarioak, enpresak eta erakunde publikoak elkarlanean jartzea. Elkar entzutea. Guztiok dugulako, bai nondik edan, nondik aberastu eta nondik hasi ere. Goiener gisa, aukera moduan bizi izan dugu energia eta eraldaketa soziala ulertzeko eta gauzatzeko moduak sozializatzeko espazio hau. Trantsizioko soziala saihestezintzat jotzen dugu, eta goierri zer izatea nahi dugun erabat baldintzatuta ere badugu. Behar errealetatik hasi, eta behar errealetatik hasitako lanketak diren arren, urruti ikusten ditugu egia asko. Baina ezinbestekoa dugu txikitik eragin eta pentsatzea, mundu globalean pentsatuz. Eta aurrera begira, erronkak hemen kokatzen garenean, bai energia arloan erronka potoloak identifikatu dira, CO2 isuriekin lotuta, mugikortasunarekin eta beste. Baina berriro, txikitek hasita, herritar ikusi zinetan pentsatzen dugu, arrakala eta desoreka sozialak ere, haren abarmenagoak dira gaur egun, hemen ere. Pobrezia energetikoa, baliabide publikoak, desorekak, ezinbestean errealitateari erantzun behar diogu, erantzunkidetasunetik eta elkarlanetik. Energiari buruz ari garenean, bizitza duinak bermatzeari buruz ere ari gara. Hala nola, burujabetza energetikoari buruz ari garenean, burujabetzei buruz aritu behar dugu. Energia efizientziari buruz ari garenean, isolamendurik eta argi naturalik gabeko etxe eta herrikidei buruz ere aritu behar garela uste dugu.
Eta honekin bukatzeko, Goierrinerrek hitzarmen hau sinatuz, Goierriko komunitatearen eraldaketan gaur eguneko eta etorkizuneko beharrei erantzuteko lanketan parte hartzeko konpromisoa adierazten dugu. Agurtzenak esan duen bezala, bi galdera entzizkiu Maialenek, ez? Ze suposatu duen edo zer dan guteko prozesu hau, ez? Nik hitz batean laburtuko nuke eta izango litzake aukera. Eta saitu nenten dituko jazue zeatik esaten duten. Zuk eozin lekutan Goierritaz hitz egiten dezunean denak edo gehientsunak argazki berdinak jo hor denak eharki bizituk, enpresa handi zeudek, ez dakiz zer, ez? Eta, Leirek aipatu du Agurtzeneke bai, bi velozidadeko Goierri hoi, ez? Bilera pilo bat inditu eta nik uste hasieratik atera zala. Eta nahi, bigarren velozidade horren ordezkari izatea tokatzen zait, ez? Eta nolabait esango nuke, beraien ahotsa izatea de bai. Goierrin bizidia, bertan daude, baina askotan ez dikeu ikusten eta haitu gutxigo, osea, ez daukate ahotsik. Eta ni Karitasen ordezkari bezala, beraien bozera maile, beraien baimenakin, baina pixkat hola sentitzen naiz. Orduan iruditzen zait aukera badala, ez? Mai gainean egoera hoik ere jartzeko. Eta bigarrena zen erronkak, ez? Erronkak, lan hildoak esango nuke zehaztuta daude, ez? Haitu ditu, zaintza, landa garapena. Hoik nik lan hildotzat joko nituzke, eta erronkatzat joko nuke, oitako bakoitzian iten diteun ekintzak edo hartzen dian erabakik, benetan Goierritar guztintzat onak izatea, ez? Energiakin hasi ginean, goatzen naiz inkesta bat pasazien, pobrezia energetikoa zer da? Eta holaxe atea zitzaiten, netzat pobrezia abizenik ez daukan izen bat da. Pobrezin da honak, pobrezia dauka energetikoan, jateko, etxekiko, da izen bat abizenik ez daukana. Inorez do pobrezia energetikoan bakarrik, do pobrezin, ez? Eta hoi asko erabiltzen dut, orduan atea zitzaiten hola bate batean, baina horkan joa, ez? Orduan, erronka hori izango da, hartzen diteun erabaki edo ekintza guztitan, herri hondinetik hasi behasen dik, eta Iñakin uste mutilo izango ala txikina, ez? Hor bitarte hortan, enpresa hondinetik hasi eta enpresa txikinea, eta bizi baldintza hobenak dauzkanetik jasan bera denareaino iristeko gaitasuna edo alegin egin dezaun behintzat, ez? Hoxe izango litzake, nik esatekoa. Bi galdera hori erantzun da, pixkat nola prozesua nola bizi izan dugun baita, ez? Hola, txertatzea, bi faktorekin bezala, ez? Bat, zalantzati, puntu bat, zer da gobernantza eredu berrie, ez? Oso terminologi pixka potoloa bezala hasieran, ez? Duela 3 urte hasi ginean, zer da hori, ez? Pixkaranka ez dakitanok, duela, ez dakit zer urtetan zen, 2022 baten, legorretan handana juntatu gehienean zirkula handi baten, eta taldek eta zintzu dira erronka nagusik, eta ez? Horren eragile eta pertsona, ez? Ezberdinon artean, gai izan ginen 3 erronka lehenesteko, ez? Eta, prozesu horrek, pixkanaka junda, bidea markatzen, ez? Hasieran besteik ez gaude, ez? Iñaki gertatu gau, itxiera, baina hasiera, ez? Zalantzatik puntu batekin, eta beste alde batetik, nik uste ilusioz, ez? Goierritar bezala, ez? Aipatu dezute, nortasun puntu hori badaukegu, eta Goierri kanpotik ikusten gaituztenak, ez? Ez da jotasun dako zen Goierritar izate horretaz, ez? Eta nik uste prozesu honetan parte hartzen gakotako bat ilusio puntu hori badala. Eta hori nik uste prozesuan, igual hor, kutsu pertsonalagoa dago, ez? Ordezkatzen dugun erakundea baina nik uste hor bi ardaz daudela, ez? Parte hartu dugu prozesuan eragile edo erakunde bezala, baina aldi beren pertsona bezala, ez? Azkenen komunidade bateko, ez, baiara bateko parte digea, eskualde bateko, lugalde bateko, baina, badauke, ez? Orduan, bi prozesua, bi ikuspide horiekin, ez? Zalantza puntu batekin, baina, forma hartzen dihun bezala, eta hasieratik, ilusio puntu batekin, ez? Zein die gure ze suposatzen duen, ez? Gure erakundentzako, oportunidade bezala ikusten dugu. Oportunidade bezala, baita bi alorretan, ez? Bat, eta enpresa handi edo traktora deitzen digu, ez? Hola, Goierri balin da terminologi hori da, azkenen eskualdearekiko konpromiso puntu bat, badago, konpromiso soziala edo aipatzen dana, eta beste eremu bat, konpromiso sozial hori isladatzeko eta reflejatzeko
reflejatzen jarraitzeko, bai? Uste dut orokorrean aipatzen dugu, baina bueno, beste alde batetik ere badago beste alor bat, nun bai jasangarritasunari lotuta, bai zaintzari lotuta, hori da gadelako eraginda, bai energiari lotuta, gizarte bezala dauzkeun erronkak eta enpresa bezala, enpresa norbanako bezala dauzkeun erronkak, ia berak dira. Bai, aipatzen dugu, 2030 emisioa murriztu behar ditugu eguneko 55, ja, bueno, hori, enpresa bezala, guk erakunde bezala konpromiso horiek badauzkegu, ez? Orduan, elkarkidetza honek ere, lagundu diezaguke, edo esperantza hori badaukegu, laguntzeko baita, helburu horiek elkarren artean lortzeko, bai? Eta baita mugikortasunari lotuta, eta energiako erronka abordatzen ari garen, mugikortasunaren azaltzen ari gara oportunitate batzuk, aukera batzuk, bueno, beste kapa baten, ez? Enoak aipatzen zuen kapatik oso dugun, baina azkenen elkarkidetza da eta elkarlana da, ez? Eta berriro, lehen aipatuet, alor pertsonala ere, nik uste, alor pertsonalan ere, gutako bakoitzak representatzen dugun, ordezkatzen dugun erakundez aparte, gure baiara, eskualde, lurralde, herri, horren etorkizuna hobetzeko, lantzeko, aukera badaukagu. Eta horrek nik uste pertsonalki ere ematen digula beste kutsu bat, ez? Eta zeintzu die erronkak, nik uste dut elkarlanean sinistea dela, igual daukagun erronka nagusitako bat, ez? Prozesu guztiotan denok, azeran zalantzati gehiago gutxigo, baina, iritsi gane, eta bain zer, ez? Lortuko dugu, eta askotan olako elkarlaneko emaitzak epe motzen oso emaitza xumeak ematen ditu edo zaila emaitzak ematea, ez? Orduan, nola lortu benetan sinisten jarraitzea, pauso txikika, lortuko ditugula, hemendik zerbait sendoa ateratzea, ez? Eta elkarlan erreala, ez? Ea gai gehan danok norbere interes propio eta zaparte, benetan elkarbanatzen ditugun edo antzekotasunetan pisu gehiago jartzen, igual ez ezberdintasunetan edo gure matiz pertsonal erakunde horietan partikularetan ez entratzen, ez? Elkarrekin daukeguna lehenesten dugun eta horri impulsoa ematen dugu. Badago esaldi bat, Goierri Balin hasieran erabiltzen zara zen, bakarrik azkarrago eta elkarrekin urrunago, ez? Hemen ere nik uste eta aplikatu dezakegula. Goimenetik landa garapen programa bat lantzen nahi ginela, eta koinziditu do Goierri Barnetikeko lanketakin bat egitea. Eta, ohituta gaude pixkat goimen mailan, udaletxe, nekazari elkartena pixkat hitz egin eta ikuspuntu desberdinak azaltzea, mahai bat. Baina, prozesu honek ere lagundu digu, oraindik jende gehiona iritsi eta beren ikuspuntuk eta jasotzea. Gaude momentu honetan, pixkat aurrea danok egin nahi dugula ematen du, eta lehen sektorez asko hitz egiten da, elikaduran garrantzitaz asko hitz egiten da, eta horre nik uste lehen sektoreko balioa aldarrikatzeko aprobetxatu behar dugula prozesu hau. Hainbat eragile tokatzen die, igual askotan lehen sektorekin zer ikusi ez dauketena, justu kontrako bezala ikusten ditugu, bai industria o administrazioari bai askotan, jartzen dizkuten pegagatik, eta nik uste oso interesgarri dela, danok zehar prozesu honetan elkarrekin ahotsa edukitzea. Ni normalen gauzetaz igual asko fijatzen naizela, netik hortan ez neon konturauta sarea o zeola. Hori ere baita azpimarrauta ekarri dut, pixkat prozesu honek azaldu dit, sare baten daudela, eta aldaketa batek sare guztien eragina izateko aukera daukela, bai honako eta bai txarriko. Goierrin familia nekazaritza daukeun familia nekazaritza hau etorkizunen ez egotek elikaduraz aparte galdera handi suposatzen dola iruditzentzat, bai ingurunen, tradizion, hizkuntzan, horra aipatu dira gai hauek, eta iruditzentzat
prozesu honek balio bat dola hori dana barneratu eta geuretzako jasotzeko. Ezin daukagulen sektorea ez daula bere une onenen, eta askotan pentsatzen dugu garrantzitsua dela esate hutsekin zerbait lortuko dela. Baina nik uste erronka hemen daukagula guain. Ez dakit julen, ez dakit misioi buruz aipamen egin daigen, nola guatzen. Lanketan aurreak aguatz eta pixkat aegea zehazten gure misioa zein izango den, eta nik uste erronka handie geure burui bai jarri diogula. Eta aitorrek esan bezala, sinistea igual dela askotan erronkaik zaiena. Jarri deun erronka horiek, bai etorkizun baten binen, 2040 baten, nekazaritza ekoizpena eta elikadura goierrikontzako lortzea, nik uste erronka handi izango dela eta danon beharrez egongo behala hori aurre ateatzeko. Eta espero dut ez itxutzea dauken zailtasun horrekin eta munduk naiz da gure kontra velozidade handi baten eaman, gizarte bezala kapaz izatea erantzuteko. Igual hemen dagoen originaltasun gauze bakarra da ni enaiz ara Goierritar. Hondarribiko salitrez guztitako azpeitiarra naiz. Eta beti egot naiz Goierritarra zingurautan, bai kuadrilan txikitatik eta baita lanen ere leno eta orain beti Goierritarrez ingurautan. Edo nola ere, nik laburpen lan bat egingo ez, nik esateko neukan guztia esan dute. Nik azpimarra jarri nahi dut, zuek esandako gauza askotan, ez? Ainhoa, esan duzu momentu baten, hau aukera bat bezala hartu dezutela, eta nik uste hau ez dala aukera bat, eta ez da zuzentzearen inundik inoa, ezik eta dala aukera bakarra. Eta da, etorkizuneko erronkak handirela handiak, ezin degula inundik inora bakoitzak bere aldetik aritu. Ez da posible. Orduan, iraganean egindan bezala elkarlanean eta Goierrin horren adibide asko daukazue, bai frankismoaren garaien, bai enpresa eta nola sortu zian etxe bizitzak, beste, edo formakuntza profesionala, edo 80-90 hamarkadan udalak elkartu eta nola garapena bultzatu zen duten, badituzute adibideak, hori egintzan elkarlana ezinbestekoa zelako. Ezin zelako bakoitza bere aldetik joan, bestela garapenak ez zaukala biderik. Bide bat egin dugu, eta Gipuzkoan ere gauza bera gertatu da. Alegia, gaur egun baldin bagera Gipuzkoan oinarri sendoa duen komunitate bat, eta baditu gure gabeziak, zuk aipatu duzu horietako bat, eta da pobreziarena besteak beste, eta pobrezia horren egonkortzea, baina oinarri sendoa daukagu lurralde bezala, etorkizunera begira erronkak dira hain handiak bakoitza bere aldetik uten baldin bada jai daukagula. Eta hortaz ez daukagula beste aukerarik elkarlana baino. Eta bereziki gustatu zait, gaurko aurkezpen honetan, aipatu dezu Aitor edo Leire ez dakizuetako zein izan da, baina elkarren aitortza. Eta elkarren aitortza beharrezkoa da. Bestela, bakoitzak beretik jarraituko dulako, eta ez dakite zu izan zean, berdin dio, azkenean hitzen jabetza inork ez dauka, baina azkenean zuek elkarrekin burutu dezuten prozesu bat izan da, eta elkarren aitortzaren adibide da, zuek elkarrekin egin dezuten aurkezpen hori, enekin elkarrekin egiteko zeatenek, eta gauza, ez dakit, oinarrizko badirudi, baina zenbat kostatzen zaigun askotan elkarrekin gauzak egitea, baina ez daukagu beste erremediorik. Eta hortaz, erremediorik ez daukagunez, elkarren aitortza ezinbestekoa da, elkarrekin bide bat egiteko. Eta hortaz, elkarrekin egin behar dugun bide horretan eta identifikatu dituzuten erronka horietan eta orain lehenengo etapa honetan jasangarritasunarena izan da, elkarrekin egin beharko dugu bide hau eta gehiago luzatu gabe. Uste, benetan asmatu dezutela, hemen esandakoarekin zuk hemen sarea ikusi duzu, ez? Eta hala da, baina etorkizunerako elkarlan sare horrek ikuset oso ondo barne biltzen duela zen den egitekoa. Alegia, garapena etorriko da bai edo bai elkarlanetik, sarea ezinbestekoa da, ze garapena da elkarrekin egiteko bidea, eta sarea da elkarri eusteko ere bat bidean gelditzen denean edo bidean gelditzeko arriskuan dagonean. Eta gero elkarlana noski,
bakoitzak bere bidetik ezin duelako egin. Eta hortaz, bukatzeko edo, nik esango nukena da, Gipuzkoako Foru Aldundiak etorkizunarekin egitasmoa martxan jartzen duenean, da hain justu honetarako, bakoitzak bere bidetik ezin duelako. Eta hemen behar ditugu erakundeak, behar ditugu enpresak, behar dugu komunidadea eta elkarrekin aritu. Eta hortaz, bide bat egin dugu, eta aukera bakarra hau dugu. Kostako zaigu, inork ez du esan, erreza izango danik. Baina hau gabe, okerro izango da. Eta hortaz, konfiantza guztia egingo dezuten prozesu honetan, eta noski, bide lagun izango dela ere, aldundia eta zaintasunak handiak edukiko ditugu, eta zaintasunak handiak ditugu. Baina bestela okerro da. Hortaz, suertea opatzeaz aparte, hori ez da nahikoa, gure lankidetza ere eskaintzen dugu honetan. Eta ez da kasualidadean mutilon egitea. Eta nik uste ere begirunea ariketa handi bat izan dela ere, erabakitzea bertan egitea bakoitzak bere lekua daukalako, gauden lekuan gaudela. Eixo besterik ez, eskerrik asko baino. Maite Garmendi Arauskin, Altzagako alkatea. Argazkia ibitxu, zela ibitxu. Andare. Hoi izan diatere. Aritz Insausti Zeberio, Arabako alkatea. Martin Aramendi Arana, Azango alkatea. Joseba Iztueta Dorronsoro, Gabiriko zinegotzia. Jon Gorrotxategi, Gaintzako alkatea. Iñaki Alberdi Iparragirre, Iriazabalgo alkatea. Kepa Zubiarrain Erauskin, Lazkaoko alkatea. Mikel Arrizabalaga Arratibel, Goierri Baleiko presidentea. Asier Lekuona Arrizabalaga, Orkli Kooperatibako presidentea. Pedro Álvarez Moro, Lortekeko zuzendaria. Nerea Elias Mujika, Biziolako ordezkaria. Aitor Goena Oiarbide, Goierri Nekazal Kooperatibako presidentea. Iñaki Gurutxaga Katxo, Goierri Hitzako zuzendaritzako kidea. Jon Aldanondo Albizu, Goierri Irrati Telebistako zuzendaria. Eta Eider Mendoza Larrañaga, Gipuzkoako Foru Aldundiko diputatu nagusia. Eta nik ere zineteko bai. Bai, ez.